Ura lurrundu egiten da, eguzkiaren beroarengatik. Lurrina atmosferara igotzen da, hodeiak osatuz, eta ostean prezipitazioa hasten da. Mendian ura lurrazpitik joaten da, eta hortik itsasora. Beste egur zatia errekara joaten da, eta handik itsasora. Momentu honetan bideoan ikus dezakezuen bezala, uraren zikloa behin eta berriro errepikatzen da. Lurrina igo, hodeiak sortu, eta prezipitazioa egin behin eta berriro.